Enkarterriko mankomunitateak euskara geure hizkuntza bultzatzeko ekimena jarri du abian. Dagoeneko, inguruko herrietako ostalariek ez dute aitzakiarik euskaraz ez aritzeko. Izan ere, lehen hitza euskaraz izena duen liburuxka argitaratu dute, hain justure, zerbitzarien eta bezeroen arteko euskarazko harreman horiek bultzatzeko. Iker Balmasedan izan da. Bien. Hola, buenos días. Buenos días, sí, un café con leche, por favor. Perfecto. Egunon bai. Zer nahi duzu? Kafe zenean, mesedez. Ikusi duzue, nola hitz soil batek elkarrizketa oso bat baldintzatu dezake. Gero eta gehiago dira, bertoko ostalaritzara joaten diren bezero euskaldunak. Orduan, bertoko ostalariei laguntza bat edo eskaintzeko asmoz, eratu duguna izan da lehen hitza euskaraz liburuska bat, eta liburuska horretan nahi duguna da ostalariei eurek euskaraz ez jakin arren, bezero euskaldunei arreta euskaraz emonalizateko lehenengo tresnak emotea. Zallako zure etxea tabernotan ere liburuska jaso duzu, ezta? Bai, heldu zaigu. Eta erabilgarria edo? Bueno, ikusi dut hori lehengo paginetan badagoela esaldi erabilgarriak. Bueno, gero beste hau igual ez dut ikusten hain erabilgarria denik, baina bueno, honako iniziatibak egotea ondo dago. Zallako igaro tabernontara bezero bezala etorriko banintz eta barreroak gerturatuko banintz, zer esango zendiake? Egunon eguardion, segun momentua. Eta jendeak euskaraz jarraitzen du ondoren edo? Bueno, batzutan, ez beti, baina jendea saiatzen da. Tabernara sartzen naiz, hortxe sartzen naiz barreren aurrean, zuk zer esango zendiake? Kaixo ego aupa, generalki aupa. Eta hori ja bibideak irekitzen ditu. Balmasedara ere etorri gara, musutxu tabernan gaude. Erik, entzuten da euskara Balmasedan? Bai, bueno, pizka bat. Dibidez hemen goizetik, igual jendea etortzen da, eta bai, kaixo, egunon, baina gero mintzatzea gaztelaniaz. Ezagutzatik, erabilpenerako urrats hortan galdu egiten gara zenbaiten da euskaldunak, ez da? Bai, nik uste dut utxune hori leku gehienetan dagoela, eta are gehiago gure eskualde erdaldun batean, bai. Euskaldunok ez dugu elkar ezagutzen, eta orduan ez dugu askotan aurrera egiteko pausu hori falta zaigu. Zure lankidea ez da euskalduna. Zuk uste duzu euskara zerbitzu eman alko lukeela, nahiz eta euskaldunaz izan? Bai, ez dauka arazorik. Ja, konpontzen da, bai, niri entzuten ari da azken aldi honetan eta konpontzen da. Ni badakit euskara, baina etorri behar da jendea, euskara badakiela. Faltako litzatekena da, lehen hitzaren ondoren erantzuna edo bigarren hitz hori ere euskaraz izatea, ez da? Bai, hori da, datorren urteari begira, horretan eragin nahi dugu, hau da erantzuna, bai, sustatzeko bai, eta bezeroen eskaera euskaraz izateko. Lehen hitz euskaraz izatea, kalbidetzen duen zuzen ere, bigarren hitz hori ere euskaraz izatea. Ea tabernetako ekimen honek euskararen zuziria piztu dezakeen Enkarterrietan. Balmasetatik, Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.